Gaurko saioan munduko chef famatuetariko baten historia kontatuko dizuegu. Batzuentzat gastronomiaren aita, beste batzuentzat kasu anekdotiko huts soil bat. Garbi daukaguna da, bere hitzek zeresan handia eman dezakeela. Michael Caine deitzen naiz, baina nire lagunek Mikey deitzen didate. Sukaldaria naiz. Yorkshireen jaio nintzen, bertako herri txiki batean. Eta nire pasioa 10.000 kilometrotara aurkitu nuen. Ordutik aurrera Euskal Herrian bizi naiz. Egia esatea nahi baduzu, Mondragon Unibertsitatera iritsi nintzen bertako eskaintza baten ondorioz. Eta hainbeste gustatu zitzaiden herrialde hau, bertan bizitzen geratu naizela. Nire ideia, nire ibilbide profesionalean aurrera pauso garrantzitsu bat ematea zen. Bertatik gehien txunditu zidana, gastronomia estiloa izan zen. Segituan hasi nintzen bertako punta-puntako gastronomia aztertzen. Plater sofistikatuak, zapore berriak, garai hartan izan zen nire tortilla patata dekonstrukzio famatua sortu nuen unea. Sukaldaritza mota honen joerak ikusita, zerbait apurtzailea egiteko gogoan neukan. Picasso eta Van Goghek abangoardietan egin zuten bezala. Hain modan zegoen sinpletasunerako bidean moztu eta atzera buelta bat proposatu nuen. Dekonstrukziotik bateratasunera eta sinpletasunetik kantitatera. Zaporen ahasketak, testura bateratuak, sukaldaritza mota honek jateko modu berritzaile bat eskatzen zuen. Eta hortxe otu zitzaidan famara zuzenean eramango zidan ideia. Dramankulu hau inoiz ikusi gabe neukan. Eta zapata denda batean erakutsi zidatenean, kontzeptuak segituan bateratu nituen. Sartu ezin den zerbait laguntzeko tresna. Segituan hasi ziren elkarrizketak, kritika onak, sariak, azken hamarkadako sukaldaritza berritzailearen sarirako izendatua izan nintzen. Eta egia esan, guztiek uste zuten ni nintzela irabazlea. Baina azkenengo momentuan bera agertu zen. Takashi Yamamoto. Takeshi Yamamoto kontzeptu guztiz berri bat ekarri zuen. Gastronomiaren sinpletasuna haratago eramanez. Kearen sukaldaritza. Berak garatu ezin zitekeen sinpletasun hori garatu zuen. Besteontzat amaiera izan zena, beretzat hasiera bat izan zen. Minimalismoa bere osotasunean.